Ieum! Zaretik natorren barritxu nauzue, zarean nago, zarea da nire eremua eta zuek, zarean baltzabiltzate, Euskararen isla da zarean guztion artean zabaldu behar dugu, Euskararen etxean nago, gure Euskarari buruzko edukiak zabaltzen, non, saninazion, gure hizkuntza sustatuz, argitaratu, zabaldu, partekatu, Euskara sarean josten, eta ariari jarraituz beste mezu bat ere badakarkizuet, olentzerorena, 2012 urte berriaren atarian izan da, Olentzerok eta Azkue Fundazioak bat egin eta zorionak eta urte berri ona opatu nahi dizuegu.